Kaixo artistak, hemen gaude, 21. kapituluan ñoñosti. Begiratu jada zenbat gauza egin ditugun. Industria batzuk hemen prestaude. Begiratu, adibidez hemen, pilo bat daude esportazioak egiteko, eta oraindik ez da inor etorri, bai, esportazioak egiteko. Orduan poliki-poliki egingo dute. Honek ze suposatzen du? Hemen egindako gauzak, ea gero, kanpora bidaltzen diren. Baina, kamioiak ez daudenez, poliki-poliki egingo dute. Hemen erregulazioa behar da, normala da, Baina gaur, zer egingo dugu? Hezkuntzan ikusten badugu ze falta da batez ere, unibertsitateak. Orduan ni, off the record, zer egin dut? Prestatu dut erdiko atal hau, unibertsitatea jartzeko. Orduan, unibertsitatea zein aukeratuko dut? Artes liberales. Zergatik, hemen hezkuntzakoa ere agertzen delako. Zein da abantaila? Abantaila da, bai hemen, eta baita hemen ere, bi geltoki daudela. Orduan horrela, zer lortuko dugu? Ondo komunikatuta egotea. Beraz, non jarriko dugu edifizio nagusia? Edifizio nagusia, justo, hemen kokatuko. Orduan, horrekin batera zer egin behar da? Kampusekoa, margotu behar da. Orduan, momentuz, hau guzti hau okupatuko. Hemen honena izango da gero, kirolak ere jarrita, kirolekin gero begiratu. Hemen edifizio desberdinak jarriko ditugu, ezta? Baina gero horrekin batera, kirolak ere jartzen dira. Kirolekin batera museoak, eta gero beno. Zeo zer nahiago, baina ez. Beraz, gure kasuan, hasiko gara, ezta? Jar dezagun ura, hori bai, ondo hasteko. Horrela. Eta ja bestea. Hasiko gara. Nola komunikatuko dugu? Hemen erdian jarriko dugu zeo zer. Eta ja poliki-poliki hasiko gara. Zer gertatzen da? Hauek direla gehien okupatzen duten. Orduan, nahiago dut lehenengo hauek kokatzea pilo bat okupatzen dutelako. Hezkuntzakoa, gero. Justo, geltokitik nahiko hurbil kokatuko dut medioambientalesekoak, horrela, eta azkena ekonomiakoa. Ekonomiakoa, horrela, edo, saiatuko naiz, biak kanpoan, eske bestela oso zaila da, kokatzean. Jarriko dut horiekin batera, horrela, komunikazio pizka bat egoteko, begiratu. Orduan, hori, ben jarrita, saiatuko gara ondo komunikatzen. Horrela zeo zer asimetrikoa jartzen. Ikusten? Ni saiatuko naiz, Horrelako zeo zer, hau txarto balditzen da, eta gauzak horrela. Eta hori bai. Horrela bien hobeto. Horian hemen egin daiteke parke bat. Baina hemen nire ustez zaiena da gero ondo kokatzea. Erresidentzia hemen, dino jakitea zer jarri dudan eta zer ez dudan jarri. Ikasteko gunean hemen.
mantenimendua, erreza da. Hau jar daiteke hemen. Antzerki kluba. Deiago dut hemen, bakizu zergatik, orain parketxoa, ez da jartzen. Parkea ez delako sartzen. Baina parkea hemendik bai sartzen dela. Orduan orain badakit parkera arte heldu naizela, baina begiratu zen badauza falta ditzen, Hori bai, ura jarriko dut. Eta ea lortzen dudan denak jartzea, Beraz, gimnasioa, hementxe, kafetegia, hementxe, iturritxoa, eske falta dira pilo bat gauza. Ui, guadal, hortxe iturritxoa, liburutegia, arte kluba, justo plazaren ondoan. Ja hemen, ditzen dutenean, hor agertzen da, beraz badakit honaino heldu dela, jarri aldut hauze, plazatxua, baina plaza bikoitza jarriko dut. Horrela bidea jarri ahal izango dut. Baituan egingo duan magia. Horrela magia egin daitekeen, Simetria. Ikusten, lortu dut. Beraz, falta zaizkit, hauek guztiak. Espazio topatzen dudan. Auditorioa, honekin batera jartzen da auditorioa normalean. Ez dagoen ez espaziorik, trampitak egingo ditut. Trampitak, horrela, laborategia. Hor sartzen da, liburutegia. Liburutegia justo hemen ondoan, ere ustez ondo gelditzen dela. Baina, utziko dut espazioa liburutegia jarri baino lehen, bide bat jartzeko. Bengo bizedez. Horrela. Horrela. Liburutegia, Ena izaztu. Urrengoa izango da laborategia. Laborategia jarri baino lehen. Bidea hori jarriko dudala. Laborategia. Dantza taldea, falta da. Baina Mikel lortuko duzula. Ez, ja listo, lortu. Super ondo. Orduan, printzipioz, edifizio guztiak jarri ditut. Begiratu nola doan, Momentuz, jartzen du. Ditudala 11.000 pertsona prest. Eta
berez 7.000 leku daude. 7.000 leku zergatik? 3 fakultate daudelako. Haren txerakutsiko dizuet. Beitro. Hemen, 1.300 da piku, 1.300 da piku, eta 1.300 da piku. Orduan horiek direla 4.000 eta piku, ezta? 7.000 eta piku. Orduan joango naiz frogatzen. Adibidez, 7.000 eta 400 baldin badaude, begiratuko dute residentzia jarrita, gehiago, igotzen da. Zazpimila sortzireun, frogatzen nahi nahiz, barintxek handuko dut. Igotzen da? Bai, igotzen da. Igotzen da? Igotzen da? Just trust it. Orduan... baina... Zergatik zaude... Eske bilegi jarri egitut agian. Eta ja dirua daukadanez... Ongo naiz dirua ematen... Topera. Ez topera ez. 12.000... Gero, académicos de visita... Topera... Momentu horrela. Jaitsiko dira ingresoak, baina poliki ondo. Orduan horrenik joango da igotzen. Baina, zer egin behar dugu honekin? Hemen ere kaleak handitzeak. Nere ustez. Egingo dugu horrela. Baina, 80 mesedez. Laro gehi ez. Horrela, baina Mayusk a la altura del objeto. Edo beto bestela. Bai, eske gauza hauek batzutan basuok ikusita
Jartzen du ez dagoela konektatuta. Ordan horrela hobeto. Bestela, nire begi politarekin. Ikusten? Bueno, egiten nengoena. Horrela. Eta horrela. Eta hemen parketxo bat edo zeo zer. Komertzioa behar da. Komertzioa. Hemen egingo ditugu edifizio handiak, por cierto. Eginda dago distrito, ez dago. Askar. Bada espada. Ikusten? Orduan. Konfigurazio horrekin dago. Horrela jarriko dugu. Ez dakit kutsadura honaino heltzen den. Heltzen, justo. Ez dakit zer hartatu den hemen. Konpontuta. Berriro. Bai, batzutan apurtzen da. Eta euskalo zergatik. Bestela. Pues apurtuta badago. Zeuzo jarriko dugu. Pentsatuko dugu. Zela. Bora justo daukagu, Ui, hori zer izan da. Partida. Agian batut. Ura behar da. Orduan, zer egingo dugu. Horre kontuak ikusi. Nola doa ura. Bueno, igoko dugu pizka bat. Ez dugu igoko. Jarriko dugu. Akizu ez jarriko dugun. Dorre handi bat. Eundaz. 60.000. Igako bat jarriko. Non jarriko dugu. Hemetxe. Zentzua daukalako, ez da? Justo orotuen ondoan. Horrela. Zer etxai gustatzen. Zarata egiten du. Bueno, baina. Hauek zer. Bai, gaur bizi dira. Zelan da unibertsitatea. Gustatu zaizu ez ere egin dudan? Jarriko dugu Euskal Herriko Unibertsitatea, ezta? Momentu sortze dabil eta zer trenean mugitzen dira? Bueno, nahiko txo. Hemen badirudi trafiko nahiko txo dagoela.
Orduan gauza baten. Errotonda. Begiratu. Zelan egingo dugu? Zazpiez. Lau. Perfecto. Eta orain nodoak kenduko ditugu. Txer. Ez. Ja, eski kale hau. Ez. Momentuz. Horrela utziko dugu. Eta ikusko dugu. Baina tal. Nodoak nulo kentzen dira. Kendu. Hori ezin da kendu. Eta orain printzipioz trafikoa hobeto. Bada espada. Errotonda moduan. Euskal Herriko Unibertsitatea horra doa. Poliki doa. Zelan doa eskuntza. Hobetotxo, gero eta gehiago. Eskolak eta institutoak ondo. Hemen daude, bai. Bale, momentuz ondo. Hori bai. Zer gertatu da dendekin. Jarraitzen dute horrela. Bale, badakizu zer egin behar den. Tabloiak, papera. Bale, zer egin behar da hemen. Jartzea. Biltegi handi bat. Hau guztia mugitzen duena. Baina ikusten duzuenez gehiago okupatzen dute handiegiak dira agian. Ez. Bai. Orduan ja hemen horrela jartzen badut, hemen beti soberan dagoena esportatu egingo dute. Hemen kamioiak erabiliko direlako. Beno, zer gehiago jarriko dugu dirua irabazteko? Bai, biltegi baten bat. Zer daukat momentuz? Jostailuak ez... Papera eta plastikoak... Janaria eta kristala, berbeira... Ez... Bueno, ja hurrengoan... Jarri beharko ditugu beste batzu... Papera, hemen plastikoa ez... Hemen txui... Bamila jarri... Hau ezin dugu jarri ez dago ondako dirurik... Bale, hurrengoak jarri alizateko... Beharko dugu hori petrolioa eta beste batzu jartzea. Por cierto, hau oraindik ez dago bukatuta, ideia zen hau sortzea esportatzeko. Orduan, agian honekin iaia bukatuko dugu, esportazioak egiteko hau geneukan. Ogoratzen? Orduan,
hemen tren honekin dana esportatu egiten da. Honaino doa. Honaino doa. Beraz, ideia berbera egingo dugu honekin. Honaino joaten. Orduan, negatiboan dago. Horrela, poliki egingo dugu. Zuzen. Eta ja hemendik, bi bihurgune. Bata. Horrela. Horrela doana. Poliki. Beste bihurgune bat jarriko dugu. Eta ja orain bai. Zuzen. Baina, ikusten duzuenez, hau komplikatzen da, glitz bat ateratzen da, baina glitz hori konpondu daiteke. Zer gertatzen da? Tren bat dela. Eta trenik normalean poliki jarri behar dira. Zuago jarriko dugu. Bueno, dian horrela. Horrela gutxi gora bera. Bueno, gauza hauek agian kameratik kanpo egin dezaket. Komplikatu ez izateko. Baina ikusten duzu, ezta? Eta orain, suabe, suabe. Hey, smooth didn't. Eta horrela lasaitzen.
bihurgune hau. Mugituko dugu pizka bat. Horrela. Ikuste? Jolin, gauza bere egin behar badut orain beste aldera, ai ama. Ze komplikazio. Ina ez, ja. Hobeto. Horrela. Horrela nire ustez. Posiblea. Bueno, ea zelan hasten den. Abian hasiko dien izaten. Oso ondo. Dut ez eragin. Zer gertatu da? Ikusi duzu, ez da? Zer gertatu da? Begiratu? Gazapoak. Babitu, zuek ikusteko posible dela ere oso azkar egitea. Hala. Konponduta baina, etorkizunera. Ikusten? Listo. Hori ere normala da, normalean tren horiek horrela egiten dira. Begiratu. Hasiko dira orain, esportatzeko prestatuko dira. Ikusiko duzue. Takit zer gertatzen zaion, txuko dugu horrela. Akats bat, hau izango da klitz bat, akats bat, baina beno. Garrantzitsuena da, unibertsitatean egin dugula. Orduan az gaitezke, lehenengo edifizioak ikusten. Ne duzu ikusi? Bitu. Distrito honetan, jarriko ditut edifizio altuak, TI deitzen direnak. Duan begiratu zer sortu gopak. Zer aterako den. Flipatu duzu, Zei bisoltu atera jo diren. Momentuz, hau ateratzen da.
Begiratuko duzu, Ateratzen baldin badira, jarriko dut ere, tei. Begiratu zer aterako den, Ze edifizio handi aterako diren. Horrela, honek eukitako abantaia da, industria ordezkatzen duena, baina zer behar dute hauek? Hauek behar dute unibertsitateko hezkuntza eukitzi. Loan bit, gehienak dira unibertsitatekoak. Horregaitik, lanpostu batzuk egongo dira kubrituta, hori kontutan hartuta. Guzerdutik entzen nahi dira? Bai. Behatu zipolitak etxe hauek. Hemen zezentzu dauka orain, jartzea edifizio altuak, 4x4. Enterako dira. Hauek dira... berez, nik dakidala jarrita daude, ezta? Ez zeuden jarrita. Liam. Handuko dut, ez. Hauek oso politak zirela. Bueno, kapitulo honetan bi antzoa egon dira, ezta momentuz. Nire bi antzoa. Bai, ados. Bueno, bizitza. Hemen... kenduko dugu zehar bidea... zelan ikusten duzue. Zelan doa Euskal Herriko Unibertsitatea. Gustatzen zaizue? Prestatuko dut hemen kaptura bat egiteko. Herriko dut. Baina plano polita, Euskal Herriko Unibertsitatea. Nago. Horrela miniatura bat egin izango du. Men artistak, zuen gustokoa izana, espero dut. Beste bat arte.